Gure pakotet asko noriba ontza. Hauela luma barik. Eta txorisek apur bat zertu inzien penautia zen, zaten zein biuk, zein goguk honi txorisonetik. Por claro, guk luma daukauto, rekztako bape, desan hauien, bueno, ba, bakotxak emungutzu luma bat, amezte txorik lezegaz, eta bakotxak emungutzu lumaik politxena, da bueno, mundutzi eta jantzi da lumaz, ba horre, zangore era, ba, bastante, osea, simbologiko, azta, eta, bueno, aurkitzu zen, hain dotore, basutzen, ba, estrikuso, ba, saludo, bo, agur bat, omun, o, eskarron bat egon. Bueno, zango nago, eskarra emelizia ego bestela, ego busmuruen ebugeke eskarra egon, o al revés, hani bezaneko fine diez. Dordo esan, ba, omen, ez duzku guri behitxu destak, ez da eskarrik egon desain ez behar duen, oin gabez urte dengo dago. Gabez. Gabez izan zigorra. Bai, bai, zigorra zen guzama, gabez, bai. Ontzaren ipuina, edo zergatik, ontzak gauez ibiltzen diren. Ba, hasiera batean, animali guztiek eta txoriek eta enek hitz egiten zutenean. Txori guztiek, ba, sekulako luma derra zituzten, bat izan ezik, ontza. Eta gainontzeko txoriek ikusi zutenean, ontza, gizahua, lumari gabe, horrela neguan notz eta beroan kiskaltzen, noski, lumei gabe, ba, erabaki zuten den artean, bakoitzaren luma bana emango ziotela ontzari, ontza jazteko. Eta alaxe, lumarik ederrena oparitu zioten, bakoitza lumarik, zeukan lumarik ederrena oparitu zioten ontzari. Eta ontza jantze zen luma guztiekin, dotore, inoiz etzen ikusi harako txori eder eta koloretsua. Baina, bagizue nola dien gauzak, ontza horrela bere gure ikustean hain dotore eta hain koloretsu arro puztu zen, eta hor zebilen alde batetik arboletik arbolera, eta bere arrotasuna erakusten, eta beste esaten begira zuek kolore bakarrekoa zu, nik kriston kolore pila daukat, ederra baino ederra goan naiz, eta esaten zuten ero hortzadarra bere egalaldiarekin agertzen zela. Baina, noski, beste txoriek ikusi zuten hori ja pixkat asarratu ziren. Esaten zuten, begira, hau, bakoitzak luma bana eman, eta eskertu beharrean, hala, arrotasunez, arroputz beti gure aurrean, eta orduan, txori guztiek batzar bat egin zuten, eta arabaiki zuten, ontza bakarrik gauez ibiliko zela. Eta ordutikan horrela da, ontza bakarrik gauez ibiltzen da. Eta tarteka egiten du aloko uluka bat, ulua eta esateko, hemen nago, bestela inork ez baitu ikusten. Badakizu zein den basoko animalirik ederrenetakoa? Ontza da. Azalduko dizu ez zergatik. Ardiek solasten zuten garaietan, egiten zuten garaietan, ontzek, ez zuten lumaik. Eta esaten dutenez, lotxatu xamarri biltzen omen ziren baso dantzean, inork ez begiratzeko esperantzan. Baina egun batean, enara txiki bati edo, alako zehozer sortu omen zitzaion bihotzean, eta beste txoriekin elkartuta esan zian. Ei, lagunak, ikusi nola dagoen ontza gaixua, beti lotxatuta, beti gordeka. Utzeko aldiogu bakoitzak, luma bat, bakarra. Eta hala, lumatuko dago bezala. Eta hietako bat, usua uste dut zela. Hain zegoen unkituta esan zula, bai, gainera ederren emango dio, merezi du, sufritu duen guztiarekin. Eta hala, banan, txori guztiak bere gana joan, eta lumarik politen eman omen zioten. Handi gutxira, ontza. Lumaz beteta omen zegoen, eta hain ederrik usten zen. Egun osoa pasatzen omen zuela, errekari begira, bere burua begira. Horren bertzen, ahaztu egin zuela, nondik zetorren.
eta handi gutxira. Luma jasota handi gutxira, ez zuen basoko animali bakar bat ere agurtzen. Eta momentu hartan, enarak, berriz ere denak elkartu, zesan ziren. Ikusi alduzue, nola dabile, gure ontza beti, arrotuta. Niri kontatuko diazu, atzo, kantuan entzun nuen erreka ondoan. Bazter kantatzen zuen, pantxe nabaritu nuen, eta laseko zerbait esaten omen zuen. Gora eta gora beti eta gora beti ni, nere disgustu eta zoritxarrak fini. Gora eta gora beti eta gora beti ni, nere disgustu eta zoritxarrak fini. Hori abesten zuen, abai! Eta egun hartan, baso guztia elkartu. Eta erabaki zuten, handik aurrera, ontza, gauetan bakarrik aterako zela. Eta nik oraindik, ez dut egunez, ontzik ikusi. Ba, xelkok euken, ba, afixan euken umiek, ba, otzoko, fansan desantzen, behetik esatutzen Axelko, zematu mea eukek eta bost, botaide bat, da, ez, da, botaide bat eta arboli botak ustar ez dela bustenak egin, da, ez ez, eta besti bustenak jotetzen arboli, tikitaka, tikitaka jotetzen arboli eta botatzen ume bat, da, janeuen umioi, ederra jeuan da botaide beste bat, ez, da, bueno, hola, banan, ume dana jantzen, da, gero, ba, otzoko joan zan errekara egarra ziuken, da, joan zan errekara, dara nioen ure, da, bizo mila zidien, joan zan asilko, eta tripie, bai, jata hau zen umie tripabarrotik, karga hau zen arrexekin, da, hitzartu zan egin otzoko joi, ba, egarra ziukela, da, gure aten hasi, jo zan errekan. Da, gero, esan zan, hori olaba zan, zartu zaila kalaba zan, dorten dexela, bitxo egiteko plazan. Ba, omen zekoan behin otzoko, bazaiz, zelaitik, basotik, no? Menditik barrena. Tan ikusten du, Axeliko, arbol baten gainean bere kumekin. Eta harrituta. Hi, Axeliko! Zer egiten du gor? Hor gainean igota, txori baten moduan. Eta, ba, bentxe bazpadere, nire aurrak zaintzen, ibezalako jendailan gati. Eta, ba, nik ez diat ez erengo, baina, ara, gozean auketa. Boteidak nire horretako bat, eta nola batako jat nire horretako bat, ez. Ba, botatzen ez badiak, jatta arbola bertan bera botako jat. Eta, bai, zea, eta hasten da, otxua, zea, izatxakin, damba, arbolei jota jo, eta alako batean, aserikume bat, taka, eroi, eta otxua, han. Eta, botaidak beste, bai, zea, orain gutxe gozizkiat, eta, botaidak beste bat, eta zetz, eta zetz, eta otxua, hasten da, eta otxoko, pampa, arbolei, eta beste, kume bat, eroi, eta gua jan. Eta horrela, taka, denak eroi, eta kume guztiak jantzituen. Gero, elarriz edo, errekara horbildu zen, eta anosten da, edan, tripa ondo bete arte, aserikumeekin, eta urearekin, eta antxe, ba, siesta, bazkalostean, siesta, angelitzea, lo. Horren, aseriko geizen da arbolatik, ikusten duenean bertan, labain hartu, tripak ireki, eta bere kume guztiak atera zituen. Eta antzuden harri batzukin, otxoaren tripa bete berriro, ua josi, eta aldegin. Otxoa esnatu zenean, egarriz, eta azten da eaten errekan, eta harrien pixuakin, kargakin, errekare hoi, ta, eta antxe, itota, geratu mentzen otxoa. Nafarroko Pirineoan, duela urte kuadria bat, otxoak bizi ziren, eta otxoekin elkar bizitzan edo txoriak eta beste hainbat animali egoten omen ziren. Otxoak fama ez du papatean irabazi, eta kontatzen dute bazegola txori bat ama izan berri zela. Eta antxe omen zegon, zuhaitz baten gainean, bere kabian, bere bost, kumetxoekin, pozik. Talako batean, au, au, au!
zuen, entzun. Eta bapatean, nabaritu zuen. Bere zuaitzaren azpian antxe zegoela otsoa. Ta bazekien zertara zetorrean. Baina otsoari berdin zitzaion, arek bazekien edo ez. Eta zuzenean, beti bezala, berriz ere esan zian. Txoritxo, txoritxo! Ekarri kume txiki hoietako bat. Ekarri zure txita hoietako bat, goxo, goxo jango dituta. Eta txori amak, penaz, aserrez, transionez, ez dizut emango, nireak dira, bostak, dezizkizut, oparituko. Eta momentu hartan, otxoak, bere buztana mugituz, zuaitza dantzan jarri omen zuen geroz eta azkarrago, taztas! Halako batean, txuri txiki bat erori, eta ham! Eraman egin zuen. Handi gutxira berriz, etorrita berdina. Emaidazu, emaidazu, txori txiki hoietakoren bat, gustora jango dituteta. Zez, zizudala emango, batera manduzuta ez duzu gehiago eramango. Baina txoriak ezin zuen otxoarekin, eta banan-bana, denak eraman zizkion. Bere kumetxo guztiak, denak. Erraten dutenaz, denbora batez, txoria. Ordu luzez, egunez, ez omen zen kabira bueltatu. Eta inguruan, zituzten lagunek, zituen lagunek, alaxe abesten omen zioten. Ura ez zanta zegoen errekantuan. Loxoa egiten. Eta poliki poliki, bere pikoarekin fest! Tripa zulatu, bere kuma guztiak atera. Eta denez ahuntzaz, harriak sartu. Eta josi omen zion tripa eskar eskar. Eta egalak zabaldu, eta zerua berriz bere egin zuen momentuan. Eta egarriz, egarriz. Errekara joan, eta hain zen, beti dena nahi zuen alakoa. Edan eta edan eta edan eta edan eta Errekak eraman omen zuen, otxo ura. Eta azkenean, ezer gabe gelditu omen zen.